Arratsaldeon Laixiarreko entzule goxoak. Hemen nauzue Janire, pastelera ditxaratxera. Hori. Aupa, Jani. Bueno, gaur ekarri otzuet errezeta bat erresa. Eta ahi gazauzenien ideala. Dano deko zue papela eta boligrafua etxietan, bai, ez da, edo tabernetan, edo zauzen lekuen. Bai. Bezala mon pauseri eta lortu. Grabar. Bueno, a ver, hasiko gara. Gaur ekarri otzuet platano eta chips de txokolatesko mag cake bat. Mag cake. A ver, Aimar, ingleseko hitzegaz, Beste inglesezko bero bat, hizkuntza glosajo. Suposatzen dut mag katilu edala. Bai, ez da? Bueno, eskerrik asko, irati. Bueno, adi denok, a ver, osagaiak, hasiko gara. Etxien deko zuenien horre platanuek, fruterizara joten zara, eta esatuzu, bueno, oia ser healthy. Hartuko doaz platanuek, sagarra, bueno, badeko zure etxien platano baltzak. Zez dozuz jan. Baltzak? Bai, baltzitute danak. Pasaute, ni etxien bebai. Nire bebai. Ezu healthy zezar. Ondutako... Ondutako banana, ananak. Anana. Ez, Anana Anana piña. Bai. Bueno, a ver, ya está, Hau serio da, Ben genti errezaki hasi biltzen da, eta nik soluzio dekoten non. Bueno, a ver, hartu danok. Platano erdi bat. Baltza bada, hobeto, pasaute gotie. Migu. 35 gramo harina de avena. Mesedes esan... Olo irine. Irine, venga, ondo. Olozko aleak. Bueno, gero, olozko aleak, Oin. koiarakada bat. 15 gramo dolan. Orozkoko olo aleak. Bueno, gero, bi koiarakada, behi esnie edo gure basue frutu lehor baten esnie edo etxien deko zuena. Esnie, arrapa. Freestyle, bai. Arrautz bat. Osorik, ala gorningu bakarrik. Ez, osorik, beti osorik. Eta non hor vegan bada, vegan? Vegan, triste, inglesez, ez. Free vegan? Zeran da? Ez da triste inglesez, vegan. Ez da, vegan. Bueno, a ver, nonok gure badago arrautze barik veganue, opzio veganue, 15 gramo linosko, ez da gizan dizena, asisek, uregaz aukin, urberuaz, eta gero tritura, eta hori arrautz moduenengo dago. Gero, koiarakada txikizue erdi, estrakto vainilla, hori badeuko zue supermerkatuetan, denda txikizetan, propagandarik ez, oso. Milan dendan bai. Milan dendan. Aiene. Gero, kutsaradita ipintzen dago, koiaraka txikizek, jogurre gazgaten duzuna. Erdixe levadura kimika, Royal edo marka... Mila, levadura Mila. Marka Zurixe, levadura Mila. Ondo. Opa Mila, Sako generu edeko zuen. Juanjo Nortu. Eta gero, chips de txokolate, gure zuenak, Zurixek, baltzak, kolletxe, gure zuen moduen. Bueno. Chips zer da, chips? Chips da, holan, gotitas de txokolate. Ez dakiz zuen... Txunks edo, aldo zu hartu tableti Milka nabetikue, edo Milan txokolatie eta satitu, bale? Bueno, eta ontxe, a ber, hasiko gara iken dana manipuletan da, ber. Bueno, babadeko zue bol bat, orduen, egin bierdan bakarra da, hori platano ordixe hartu, sardezka bategaz matxakau, gure bau zuen jefien pentsau, edo ez dakik gure zuen matxakau, eta gero, beste osagai guztiak bota, eta dana bueltak atorti izango besan moduen. Gero, katilura sartu, mag cake, hortxe dekogu. Eta sartu bezuen mikroondasera, minutu bat edo pare bat minutu. Da gero joen pizkat ikusten, 10 segundu edo, pintxeta zu, eta espat hausiku, jarraitu mikroondasin sartzen. Eta badeko guia, mag cakea. Eta? Karo. Hemen, seguru, azte magara egiten mag cake bat. Nintzaten urtengo, hau zientzia bada, exacto. Zientzia exacta. Eta deko gurrezeta bat probetako, eta hori errezeti probetako, hor deko guz, laixi erratiko katiluek. Horea, txalo, a ver. Eta aprobetxoko gu esateko, urrengo etorri dala. Eldu biela katillo barrizek, así que laster jarriko gara eskatu zuenakaz hartu emonien. Eta laster hartuko zuez, baina segidu. Bueno, niri esaustie propagandarik esaikie, baina bueno, laixiarri irratiko katillo neitzen bozue, gozua urtetan da sekie misterio. De conformia igual.
Ez, baltza dalako platanuen modukoe. Ah. Bueno, ba, bez, ya está, badeko zue gozarixe, aji egazau zenien edo, bueno, esteko zunien eze bezetxien. Baina, hau igual aji dekozun egunien ez da enbier, ez da igual harinoko egunien. Ez, momentuen eiken da, Aimar. Da epele-pela, jan. Ajiaz, Claro, epele. ajiaz mag cake. Mag cake, cake de magia. Frankfurteko saltxitxa batzuk duele erresa, ajiaz jateko. Frankfurt, Milaneko saltxitxa. Milan saltxitxak, jarra geure. Bai, egize, milak deko lan zantzen da giarra, janen bizue. Urdeize. Hori bai da magikue. Urdeize. San Migueltan zenbat aldiz jandu gun hori, Jarra. Bakon. Jarra. Ba, bueno, hau izen da astiongo Cook Janin resetia. Tasty. Probiku. Delicious. Mama.